Kaixo, bueno, beste funtzio bat marraztuko dugu bideo honetan. Proposatzen dizuet, hau f de x isa zati isakarratu minus bederatzi, bale? Egingo dugu ikasketa osoa, badakizue 6 puntu direla, eta gero datu horiekin marrazkia egingo dugu, bale? Venga, lehenengo puntua da izate eremua. Bueno, badakizue funtzio razional batean, b-koa berdin 0 egiten dugula, eta izaren baloreak, kasu honetan, izango dira más menos 3, erro bederatzi, bale? Orduan, izate eremutik kanpo dauden puntuak, izango dira menos 3 eta 3 puntuak, bale? Orduan, izate eremuak dira zenbaki erreal guztiak, menos 3 eta 3. Horrek esan nahi du, puntu horietan funtzioa ez dela existitzen, bale? Venga, simetria. Badakizue simetria bikoitia eta bakoitia dagoela, bale? Konprobatzeko, bale, hartu behar duzue puntu bat izate eremuan dagoena. Adibidez, nik hartuko dut bat puntua, bale? Ordezkatuko dut funtzioan bat puntuan. Ordezkatuko dut funtzioan bat negatibo, minus bat. Eta gero, kalkulatuko dut menos f bat puntuan konparatzeko minus bat puntuarekin. Bi hauek berdinak badira, funtzioa bikoitia da, eta bi hauek berdinak badira, funtzioa bakoitia da. Eta gertatu alzaigu baita ere funtzioa simetrikoa ez izatea, bale? Venga, bat ordezkatzen badut, hau izango da bat zati bat karratu minus bederatzi. Hau da bat zati minus 8, bale? Minus bat ordezkatzen badut, hau izango da minus bat zati minus bat berbi minus bederatzi. Hau da minus bat zati minus bederatzi, hau da bat zati bederatzi. Ez, 8 parkatu, 8, kasu honetan, bale, parkatu, 8 da, bale? Orduan, hauek ez dira berdinak, orduan ez da bikoitia, bale? Eta orain, kalkulatuko dut, f de bat eta zeinua aldatuko diot, bale? Orduan, f de bat da hau. Menos f de bat izango da menos bat zati minus 8, hau da bat zati 8. Orduan, bi hauek, bai, berdinak dira, orduan funtzioa bakoitia da. Bale? Orduan, simetria bakoitia badago, horrek esan nahi du, lehenengo eta hirugarren kuadrantean simetria egon daitekela, edo bigarren eta laugarren kuadrantean. Bale? Orduan, simetria bi kuadrante horien artean gertatu da. Bale? Venga, ebakitze puntuak. Ebakitze puntua kalkulatzeko, hasiko naiz x ardatzean, i 0 da, orduan funtzioa izango da 0, orduan x zati x karratu minus bederatzi izan behar da 0, hau pasatzen dugu biderkatzen, orduan dana izango da 0, orduan x izan behar da 0. Orduan nire ebakitze puntua izango da 0, 0, bale? 0,0 puntua agertzen bazait x ardatzean, i ardatzean agertuko zait berriro, bale? Bi ardatzetan dagoelako. Bale, i ardatzean x 0 da, ordezkatzen dut funtzioan 0a, eta orduan, hau izango da 0 zati minus bederatzi, 0. Orduan ikusten duzuenez berriro 0,0 puntua agertzen zaigu. Bale? Bien, asintotak. Beti hasiko gara kalkulatzen asintota horizontala. Badakizue bere ekuazioa i berdin zenbaki bat izango dela, eta zenbaki hori kalkulatzen dugu egiten funtzioaren limitea. Barkatu, hau da x bakarrik, bale? Orduan, x zati x karratu minus bederatzi. Zer gertatzen zaigu hemen behekoaren maila goikoaren maila baina handiagoa da. Orduan, limitea beti izango da 0. Hau gertatzen zaigunean, bale? Orduan, badaukat asindota bat, i berdin 0
puntuan, eta hori da x ardatza, vale? Gero marrasteko, horizontala eta x ardatza izango da. Vale, asintota vertikalak, vale, izate eremua dira zenbaki erreal guztiak menos 3 eta 3. Orduan, x menos 3 puntuan egongo da asintota vertikala, eta x3 puntuan egongo da beste asintota bat. Vale? Eta gero, asintota zeiarra ez da existitzen asintota horizontala dagoelako. Vale? Venga, 5. puntua. Maximoak, minimoak, gorakortasuna eta beherakortasuna. Vale, pues badakizue deribatua egin behar dugula, vale? Jarriko dut funtzioa berriro hemen, vale? Eta hasiko naiz deribatzen. Vale, deribatuan jartzen dut behekoa ber bi. Goikoa deribatuta da bat, bider behekoa deribatu barik. Menos behekoa deribatuta bider goikoa deribatu barik. Hau da, x karratu minus bederatzi, menos bi x karratu, zati x karratu minus bederatzi, berbi. Hau da, menos x karratu minus bederatzi, zati x karratu minus bederatzi, berbi. Vale. Laburtuta daukadanean, berdin 0 egiten dut, vale? Orduan goikoa izan behar da 0, hau da, menos x karratu izan behar da bederatzi, x karratu menos bederatzi, x erro minus bederatzi, eta honek ez dauka ebazpenik. Orduan, hemendik ez dago kandidatorik. Vale? Vale, orduan ez dago izaren balore bat, deribatua 0 egiten duena. Vale? Orduan, nire zuzenean jarri behar ditut, izate eremuan ez dauden puntuak. Vale? Hauek ez dira inoiz izango muturrak, izate eremuan ez daudelako, baina gorakortasuna eta berakortasunaren ikasia egiteko, pues jarri behar ditut. Vale? Bien, hartuko dut tarte honetan minus lau, tarte honetan 0, eta tarte honetan lau, adibidez. Eta ordezkatuko dut lehenengo deribatuan. Menos x karratu minus bederatzi, zati x karratu minus bederatzi, berbi. Ikusten duzuenez, goikoa beti izango da negatibo, eta behekoa beti izango da positibo. Orduan, suposatzen badut ondo, zatiketa beti izango da negatibo, eta orduan funtzioa beti beherakorra izango da. Ez bazarete konturatzen, ordezkatu eta listo. Ordezkatzen baduzue minus lau, goikoa izango da negatibo eta behekoa positibo. Orduan, beherakorra izango da funtzioa. Ordezkatzen baduzue 0a, goikoa izango da negatibo eta behekoa positibo. Orduan, beherakorra izango da funtzioa. Eta lau ordezkatzen baduzue, goikoa izango da negatibo eta behekoa positibo. Orduan, beherakorra izango da funtzioa. Orduan, ez dago aldaketarik, ez dago muturrik, vale? Ez dago maximorik, ez dago minimorik, eta funtzioa beherakorra da menos infinitotik infinitoraino. Vale? Orduan, beti da beherakorra. Vale? Venga, 6. puntua. Inflexio puntuak, agurtasuna eta ganbiltasuna. Vale. Lehenengo deribatua kopiatuko dut berriro, menos x karratu menos bederatzi, zati x karratu minus bederatzi, berbi. Vale. Deribatuko dut berriro, inflexio puntuak kalkulatzeko. Vale? Bien, orduan hartzen dut lehenengo deribatua eta deribatzen dut. Vale. Behekoa berbi. Vale, badaukat berbi, orduan biderkatzen ditut berretzaileak, orduan hau izango da berlau. Eta gero egiten dut goikoa deribatuta, menos 2x. Bider behekoa deribatu barik. Minus behekoa deribatuta. Behekoa deribatuta da bi. X karratu minus bederatzi berbat. 2x eta orain biderkatu behar dut goikoa deribatu barik. Vale? Orduan orain, behitu, bi gehitzaile agertzen dira, eta ikusi behar duzue, ia zeo zer errepikatzen den, bi gehitzailetan. Vale, ikusten duzuenez,
x karratu minus bederatzi errepikatzen da, bale? Beti errepikatuko da behean daukazuena, bale? Orduan, aterako dut kanpora x karratu minus bederatzi, berretzaile txikienarekin, orduan bat da berretzailea, bale? Eta barruan izango dut, menos 2x, bider x karratu minus bederatzi, menos 2, 2x, eta menos x karratu menos bederatzi. Bale? Eta behean dana berlau. X karratu minus bederatzi berlau. Kendu aldut bat goitik eta bat behetik. Orduan behean izango ditut 3. Eta goian saiatuko naiz laburtzen. Menos 2x 3 plus 18x. Eta hemen badaukat lau x minus lau x bider minus x karratu izango da plus lau x 3. Eta minus lau x bider minus bederatzi plus 36x. Zati x karratu minus bederatzi ber 3. Vale, saiatuko naiz laburtzen 2x 3 plus 54x. Zati x karratu minus bederatzi ber 3. Vale, laburtuta daukadanean berdin 0 egiten dut. Orduan, azkenean goikoarekin geratzen naiz, eta hemen ateraldut isa kanpora. 2x karratu plus 54 izan behar da 0. Orduan hemendik esaten dut x 0 izan daiteke, orduan badaukat kandidato bat, eta gero 2x karratu plus 54 izan behar da 0, hau da 2x karratu minus 54, x karratu minus 54 zati 2, osea, x karratu minus 27, eta orduan x ez dauka ebazpenik erro negatiboa existitzen ez delako. Vale? Orduan, nire kandidato bakarra izango da 0. Vale, nire zuzenean jarri behar dut 0, eta jarri behar ditut izate eremuan ez dauden puntuak. Vale? Hau da, menos 3 eta 3. Vale. Bigarren deribatua. Jarriko dut berriro, izan da 2x 3 plus 54x, zati x karratu minus bederatzi ber 3, vale. Eta ordezkatuko dut, pues adibidez, minus lau, minus bat, eta lau. Vale. Ordezkatzen badut, bigarren deribatuan minus lau, pues goikoa izango da negatibo eta behekoa izango da positibo. Orduan, kasu honetan, ganbila izango da funtzioa. Negatibo geratzen denean, ganbila izango da. Vale. Ordezkatzen baduzue minus bat, goikoa izango da negatibo eta behekoa izango da negatibo. Orduan, zatiketa positiboa izango da, orduan funtzioa izango da aurra. Vale? Ordezkatzen baduzue bat, goikoa izango da positibo, behekoa izango da negatibo, orduan funtzioa zatiketan izango da ganbila. Eta lau ordezkatzen baduzue, funtzioa goian izango da positibo, behean izango da positibo baita ere, orduan izango da aurra. Vale? Bien, kasu honetan, menos 3 eta 3, ez dira izango inflexio puntuak funtzioa hor existitzen ez delako, vale? Izate eremutik kanpo daude, orduan ezin dira izan inflexio puntuak, baina ikasia egiteko jarri behar ditugu, vale? Eta gero, 0 puntuan funtzioa pasatzen da aurra izatetik ganbila izatera. Orduan, puntu horretan inflexio puntu bat dago, vale? Bien, falta zait kalkulatzeko bigarren koordenatua. 0 ordezkatzen badut funtzioan, 0 izango da bigarren koordenatua, orduan 0, 0 izango da inflexio puntua. Eta ebakitze puntu bat zen baita ere gogoratzen dizuet. Vale? Bien, funtzioa izango da aurra menos 3 puntutik 0 punturaino eta 3 puntutik infinitoraino. Eta funtzioa izango da ganbila
menos infinitotik menos 3 punturaino, eta 0 puntutik 3 punturaino. Bale? Bale, pues orain datu guzti hauekin egingo dugu marrazkia. Bale? Jarriko ditut ardatzak, X ardatza, Y ardatza, izena jarriko dugu. Bale. Bueno, egin nahi dut ondo, horregatik paciencia, ¿vale? Bien. X ardatza eta Y ardatza, vale. Zer daukat ordenean lortutako datuak? Pues badaukat 0,0 izango da ebakitze puntu bat, ¿vale? Orduan pasatzen da hortik. Gero badaukat justu X ardatzean, gainetik marraztuko dut, badaukat asintota bat, Y igual a 0, ¿vale? Gero, menos 3 puntuan badaukat beste asintota vertikala, X menos 3, eta gero bat 3 puntuan, vale, vertikalak, vale, eta gero, ja, marrazkia egiteko begiratu behar dut. A ber, zenbat tarte daude? Pues badaude 3 tarte. Badakizue, asintotak zatitu egiten dituztela kuadranteak eta zatiak egiten dituzte. Orduan, lehenengo zatia izango da menos 3 puntutik eskerrerantz, bale? Bien, nik badakit funtzioa bi asintoten artean egon behar dela, eta menos infinitotik menos 3 punturaino funtzioa beherakorra dela, bale? Orduan, beherakorra izateko ezin da egon hemendik, ze hor gorakorra da. Orduan, beherakorra izateko behean egon behar da tarte hori, bale? Orduan, izan behar da horrela. Badakizue, hurbiltzen dela asintotaraino, eta ez duela ikutzen, bale? Orduan, izango da halako zeozer. Ez du ikutzen, bale? Gero, menos 3 puntutik 3 punturaino, funtzioa beherakorra da, pasatu behar da hemendik, eta hemen inflexio puntu bat dago. Ezkerrean, funtzioa aurra da, orduan halako zeozer egingo du, eta eskuman, beherakorra da eta ganbila. Orduan, halako zeozer izango da, bale? Bueno, ez da bat erraza marraztea horrela, baina, bueno, kurba da, Bueno, gero eta txartoago egiten dut. Bueno, nire ustez ikusten da ondo, ez da? Vale. Hau da, kurba hori, vale? Bien, entonces, 0,0 da inflexio puntu bat, vale? Eta aldatzen da funtzioa aurra izatetik ganbila izatera. Vale. Eta falta zaigu azken tartea. Vale. Funtzioa beherakorra izan behar da, orduan horrela marrazten badut funtzioa izango da gorakorra, orduan hortik ez doa. Orduan, bi asintoten artean egoteko eta beherakorra izateko izan behar da horrela. Eta gainera aurra izan behar da. Vale? Bien, gogoratzen dizuet funtzioa beti beherakorra dela, vale? Hori importantea da, eta bakoitia dela, vale? Orduan ikusten duzuenez, badago simetria lehenengo eta hirugarren kuadranteen artean, vale? Lehenengo eta hirugarren kuadranteak berdinak dira, eta nire simetria ardatza da 0,0 puntua, vale? Bale, pues lortu dugu, hor daukazue marrazkia, gutxi gora bera, hobetu alda marrazkia, baina, bueno, sentitzen dut eske, arbela honetan ez da batera erraza marrazkia, bale? Bale, eskerrik asko entzutegatik, eta espero dut asko ikastea. Eskerrik asko.